Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera, gaur abuztuaren 10 osteguna, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Saioa Moreno, Urroz Bilaren udako bigarren ikastaroa egingo dute, liburuaren bigarren ikastaroa, eta Saioa Moreno idazkaria daukagu honen berri emateko, eta berarekin hitz eginen dugu ikastaro horren inguruko bitxikerien eta gitarauen kontuen inguruan, eta bestetik Mikel Urroz, Trapuzikinak antzezlanako aktoretako bat da, eta La Montaña mendia proiektu berriaren inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1519an, Fernando Magallesen agindupean irten zen espedizio bat Sevillatik. Ozeano Atlantiko eta Ozeano Bare arteko pasoa deskubrituko zuen Magallanes itsasartea eta munduari lehen bira emango zion lurra esfera bat zela frogatuz. Urte batzuk geroago, 1922an, Jose Sanjurjo generalak Sanjurjada izeneko estatu kolpe saiakera hasi zuen. Egun berean, baina 1941an, Bilboko nazioarteko erakustazoka inauguratu zen, leku falta zela eta Bilbao Exhibition Center eraikiko zen, Barakaldoko udalerrian, 2004an. 2007ko abuzturako pabilloi guztiak botako zituzten. Eta bukatzeko, 1983an, Espainiako Tribunal Konstituzionalak LOAPA, Ley Orgánica para Armonizadora del Proceso Autonómico, ez dela ez organikoa ez da harmonizatzailea ere erabaki zuen. 7 artikulu ezabatu eta beste hainbeste aldatu zituelarik. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Egunean, San Lorenzo kaleko jaiak. Iruñeko San Lorenzo kaleko jaiak ospatuko dituzte goizeko 8:30 dianekin hasi eta goizeko 4etan San Lorenzori eskainitako jotikarekin bukatuko dira. Lehiaketak bermuta arratsalde pasa marutxekin, dantzaldiak afari autogestionatua eta jarauta 79rekin dantzaldia. Zinema gauak Space Jam, Aro Berria. Space Jam, Aro Berria filma eskainiko dute Mendillorriko Aintzinaren parkean gaueko 10etan, doan udako zinema programan. LeBron James saskibaloiko superizarrak Looney Tunes taldearekin bat egingo du Gun Squad garaitzeko eta bere semea salbatzeko. Larun batean, Lilo kontzertua, Lizaso Orgin, eguerdiko 12etan, Orgiko basoan, euria eginez gero Ultzamako baserri eskolan. Eta igandean, Tximeleta, Sorgin Orratz eta Txoriak tailerra. Gabriela Barrio artistarekin Bertizen, eguerdiko 12etan, erakusketa aretoan. Ikus dezagun, gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, EH Bilduk Txibiteren gobernua erraztearen alde egingo du bere abstentzioarekin. Gobernuak egonkortasun politikoa bilatuko du indar subiranistan. UPNek uko egin dio epeak aldatzeari eta inbestidura astelenera atzeratu dezake. Legebiltzarrak osoko bilkuraren data ezarriko du gaur presidentea berriz hautatzeko. Argazki nagusian, Ibarrolak Gurutzeko plazan sartzen du zulagailua. Alkateak bizilagunei entzungor egin eta aparkalekuko lanak hasi ditu. Beste berrian, batetik, Hyundaik baieztatu du bateriak Volkswageni egingo dizkiola. Alemaniako multinazionalaren batzordeak akats izugarria dela uste du eta langileen eta gizartearen erantzuna egongo dela ohartarazi du. Bestetik, Unibertsitario Nafarrak estatuan gehien errenditzen direnak. Jarraian, 1876ko dokumentu bat aurkitu dute, Euskal Herriko eta Nafarroako unibertsitate bat sortzeko asmoa zuena. Mintzoa argitaletxeak eskuratuta, Nafarroako aldundiaren ideia izan zela egiaztatzen du. Bukatzeko, Nafarroak urteko egunik beroena jasaten du. Termometroa 40 graduraino igotzen da. Diario de Navarra titularrean, UPNren elegite batek inbestidura atzeratu dezake. Larun batean hasiz gero, epeak ez errespetatzeagatik legez kanpokoa izan daitekela argudiatu du.
Argazki nagusian, Nafarroako gobernuko bazkideak Adolfo Araiz, Laura Aznal eta Miren Zabaleta EH Bilduko ordezkariekin bildu ziren atzo, Maria Txibite izendatzeko eta hiruko gobernua berrargitaratzeko. Hiru bazkidek gutxienez ezker abertzalearen abstentzioa behar dute inbestidura saioan. Eskuineko berrietan batetik, 5 nafar atzerrian preso daude drogagatik eta bat erailketagatik. Bestetik, Iruñeak Gurutzeko plazako aparkalekuaren inguruko kexak aztertuko ditu. Obrak aurrera doaz eta eskainitako 356 plazetatik 200 saldu dira. Jarraian, Puigdemonen atxiloketaren aurkako helegitea atzera bota du konstituzionalak. Behan, Volkswagen eta Hyundairen arteko akordio batek landabenetik urruntzen du baterien fabrika. Goiko berrietan batetik, atzo ia 40 gradutara iritsi zen. Bestetik, Lizarrak 7 eguneko festa itxiko du gaur. Bukatzeko osasuna inskripzioen lehortetik kanpo. Gara titular nagusian, EH Bilduk pausotzat jotzen duen inbestidura data jarriko du gaur mailak. PSNek, Geroabaik eta Zurekin Nafarroak koalizioak bilera egin zuten atzo EH Bildurekin eta abstenitu egin behar dute bizpera zigilatua duen gobernu akordioa azaltzeko. Laura Aznalek aurrera egiteko urrats gisa deskribatu zuen. Argazki nagusian, ura eta itzala ondasunik preziatuenak 40 gradu baino gehiagoko lanaldian. Udako egunik beroenak 40 gradutik gorako temperaturak utzi zituen Euskal Autonomia Erkidegoko hainbat udalerritan, hala nola Laudion, Amurrion, Orozkon eta Bergaran. Nafarroan ez zen kota gainditu, baina beroak ere markatu zuen eguna herrialde osoan. Ezkerreko berrietan, batetik, Arartekoak Bruselari eta Parisi Avenida Zubia berriz irekitzeko eskatu die. Arartekoak bat egin du Irun eta Hendai arteko Avenida Zubia berriz irekitzearen alde abian dauden ekimen politiko eta sozialekin. Bestetik, inbertsio fondo batek bidorre ditu Zorrotz aurren. Bukatzeko, David Lazkano Iturbururen analisia eta Beñat Zalduaren erreportajea. Berri nagusian, gutxienez 41 migratzaile hil dira itota Italiako Lampedusa uhartetik hurbil. 4 lagun bizirik aurkitu dituzte, ontzia ondoratu eta gero itsasoan 2 egun egin ondotik laguntzaren zain. Azken egunetan beste 34 migratzaile hil dira eremu berean, eta 2000 inguru erreskatatu dituzte. Argazkian, ezkerretik eskuinera, mailaren inguruan, EH Bilduko, PSNeko, Geroabaiko eta Zurekin Nafarroako ordezkariak. Titularrean, EH Bildu aurrera egiteko baikor. Nafarroako gobernu ituna egin duten indarrak koalizioarekin elkartu dira. Gaur jakinaraziko dute militantziak zer erabaki duen Txibiteren inbestiduran abstenitzeko aukeraren inguruan. Beko berrietan batetik, klima krisiari aurregiteko desegokiak diren balioak dira nagusi. Bestetik, Amazoniako estatuek oihana babesteko konpromiso bat onartu dute. Belengo adierazpena sinatu duten 8 herrialdeek ez dute neurri zehatzik proposatu, desforestazioa eta petrolio ustiaketa geldiarazteko. Kirolean, Inigo Llopis igerilariak dio bazenekitela marka hobetzea lortuz gero dominen leian izango zirela. Llopis 2 urre irabazita itzuli da etxera. Bukatzeko ekonomian autoen bateriak muntatzeko planta ez da landabenen egonen. Euskal Herria Irratiko berri nagusian EH Bilduren militanteek abstentzioaren alde bozkatu dute Txibiteren inbestiduran. Bilkiden 71,2% botoa eman du eta gehiengo zabalak 82,7%ak abstentzioaren aldeko botoa eman du Txibiteren inbestidura babesteko. Beste berrian, Pertseiden gaua Garesen, Iruñeko Planetariotik eta Gareseko udalaren eta Astronabarra sarea elkartearen laguntzarekin, abuztuaren 12ko gauean, Pertseidak ikusteko aukera egongo da Gareseko futbol zelaitik. Bukatzeko, Volkswagen Nafarroak ez du bateria lantegirik izango. Hyundaik bateriak hornituko dizkio Volkswagen Nafarroari, 2 multinazionalek erdietsitako akordioaren arabera.
Enpresa batzordeak erabakiak gaitzesi eta iragarpenik jaso ez izana salatu du. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur giro eguzkitsua izanen dugu. Temperatura maksimoak 25 gradu ingurukoak izango dira kostaldean eta 28 eta 32 ingurukoak erdialdean eta hegoaldean. Hodei gutxi batzuk agertuko dira oro har, goi hodeiren bat eta goizean itsasertzetik gertu behe hodeien tarteren bat. Haizeak oraindik mendebaldetik eta ipar-mendebaldetik jo dezake goizean goiz kostaldean, baina laster iparraldetik finkatuko da eta indarra galduko du. Ostiralean udako eguraldiarekin jarraituko dugu. Goizaldean eta gauean kantauri isurialdean behe-hodei batzuk ikusiko dira, baina oro har gainerako orduetan eguzkia izango da nagusi denean. Temperatura maksimoak igo eingo dira 26-28 gradura. Iritsiko dira kostaldean eta 31 eta 35 gradura barnealdean, batez ere Araba eta Nafarroa hegoaldean. Haizea ahul ibiliko da eta brisa altxatuko da arratsaldean. Gaurko lehenengo elkarrizketan Saioa Moreno daukagu, arratsaldeon Saioa eta ongi etorri. Arratsaldeon. Abuztuaren 24tik 27 Urrozpilaren udako bigarren ikastaroa eginen duzu eta zu aurten idazkaria zara. Bai. Zer da Urrozpilaren liburuaren ikastaro hau? Urrozpilaren ikastaro hau ekintza bat antolatzen dutena Urrozpilaren libro deitzen den proiektu berri hau. Orain dela urte batzuk hasi zirela hau egiten, eta lehen Urrozpila zen liburu denda bat zegoen, eta proiektu honekin beste 2 ireki zituzten, hau da, 3 liburu denda daude orain herrian, eta herriaren plaza ferialean kokatuta daude, eta hauek dira Libros con Historia, Amontliz eta Ojos de Buho, eta haiek dira ekintza guzti hauek antolatzen dituztenak, eta honen helburua da kultura sustatzea, baita ere liburua eta literatura zaleok elkartzea eta bertan gustoko dituzten bazaitasunak lantzea eta hori. Iaz lehenengo edizioa lehenengo ikastaroa egin zen eta aurten bigarrena zergatik errepikatu duzue? Pasaren urtean arrakasta handia izan zuen, jende gehiago etorri zen, espero genuena baino. Orduan, urte honetan gogoz aritu gara honetan lanean, eta urte honetan laguntza jaso dugu. Orduan ez da bakarrik liburu dendak antolatutako gauza, baizik eta Nafar idazleen elkartea eta Zenakulu Literarioen laguntza jaso dugu. Orduan pixka bat errazagoa da eta uste dugu pasaren urteko arrakasta dengatik antolatu dugu berriro. Eta iaz honen parte izan zinen edo berria zara? Berria naiz. Uda honetan etorri naiz, maiatzan hasi nintzen, eta bueno. Eta nola sartu zinen kontu honetan? Unibertsitateak praktikak proposatu ziguten, eta da proiektu berri bat unibertsitatean deitzen dena Erasmus Rurala, eta honek Nafarroko herri desberdinetan praktikak egiten proposatzen ditu, eta nik proiektu hau ikusi nuen eta asko gustatu zitzaidan, gainera nik ikasten dudanarekin pixka bat pixka bat zerikusia dauka, orduan oso gustora eta gainera nire aukeratu zidatenean oso pozik egon nintzen, zen pertsona gehiago zeuden, orduan oso pozik. Eta urtengo leloa da Nafarroan irakurri eta idatzi, zergatik lelo hau? Pasaren urtean aukeratu zuten gai pixka bat generalagoa gara, pixka bat handiagoa, eta urte honetan erabaki dute zehaztuagoa izatea. Orduan, gai hau laguntza berria daukagunez, Nafarroko idazleen elkartea daukagunez,
haiekin batera eta gainera dira 3 liburu dendak dena organizatzen dutenak. Orduan, zentzua dauka literaturarekin eta irakurmenarekin zerikusia izatea. Orduan, horregatik. Eta zein izan da zure funtzioa idazkari moduan? Oraingoan, Javier izan dela Libros con Historiaren eta pizka bat, Javier eta Joania Torres dira sustatzaileak eta proiektu honen sustatzaileak. Orduan, haiek izan dira pizka bat kontaktuak egin dituztenak eta nire funtzioa izan da preinskripzioak hartzea, dena pizka bat antolatzea eta gero bertan kurtsoa etortzen denean, bertan egongo naiz ni pertsonak pizka bat gidatzen eta dena antolatzen, eta bai. Eta nori zuzenduta dago gehien bat ikastaro hau? Pasaren urtean pertsona adin bat, adin bat, baino, pasaren urtean pertsona helduagoak etorri ziren, baina gure ustez adin guztietarako zuzendutako kurtso bat da. Orduan, hori, urte honetan animatu nahiko genuke gazte gehiago etortzea, eta horretaki deskontu bat antolatu dute, eta proposatu dute, eta hori. Baina adin guztietako. Eta iaz ze adinako jendea joaten zen? Ez nakit oso ongi zeden ez nintzen egon, baina jende heldua. Gu baino adinago jendea. Bai. Eta limiterik jarri duzue pertsona kopurutan? Oraindik ez. Ez dago hainbeste pertsona apuntatuta, orduan oraindik ez dugu tope bat jarri, baina oraindik ez, apuntatu zaitezke. Momentuz irekita dago, limiterik gabe. Eta aipatu duzulen Nafarroako idazleen elkarteak eta Zenakulo literario elkarteak laguntzen dutela. Nafarroako idazleen elkarte hau zertan datza? Dira Nafarroko idazleak, elkarte bat sortu dutela, eta elkarte bat, eta ekintza bakoitzetan pertsona baldin badituzu, eta hori, ez dakit oso ongi, baina dira hori Nafarroko idazleak osatutako elkarte bat, eta bertan datza, bai. Eta nola laguntzen dute elkarte hauek? Gure kasuan, dira kideak, elkartea hori kidei gutun bat edo gmail bat eman ziren, galdetzenean nahi zuten parte hartu, eta orduan baietz edo eta hori da, baina dena voluntarioak dira. Orduan ez da hori, voluntarioak dira, orduan baietz edo haien esku geratzen da, ez? Eta konta iguzu pixkat zer egingo duzu egun haietan, zein izango den egitaragoa, goizetan gauza batzuk egingo dituzu, arratsaldetan beste batzuk? Goizetan mahai inguruak antolatu dira, 2 goize bakoitzan, dira 4 egun, orduan 8 mahai ingurua, eta gai desberdinak proposatu dira, adibidez poesia edo hezkuntza eta literatura, baita ere literatura eta inteligentzia artifiziala, orduan gai oso ezberdinak eta gusto guztientzako. Eta gero ostiralean jartzen du leku baten Gregorio Luri Medranoren konferentzia bat izango dela, ez? Arratsaldean bai. Bai, eta zergatik da garrantzitsu Gregorio tipo hau? Uste dut kanpotik etortzen dela, Bartzelonatik ez banago, ongi banago, eta orduan idazle oso famatu bat da, orduan hori prestigio handiagoka. Eta gaina, ahaztu zait, arratsaldetan ekintza ekitaldi desberdinak egin dira, ez dira mahai inguruak, baizik eta txangoak. Ostegunean joango gara, Urrozbiako elizatik paseotxo bat eta bobetatik bizituko ditugu. Gero, ostiralean Lizarrako Robedalera joango gara eta bertan egongo da pertsona honek. Eta larun batean Libreko jaurregira, uste dut, jaurregira joango gara eta bertan ez hitz egingo dugu eta pertsona bat etorriko da eta hori
hor bertan pasatuko dugu denbora. Eta gainera antolatu dituzue bazkariak eta afariak, ez? Bai, pizka bat konpletatzeko eguna, eta gure artean hitz egiteko, eta gai desberdinetan, gero igual mai inguruak komentatu diren gauzak, guk komentatu dugu, eta hori, ambiente bat sortzeko, ambientean zegina eta gurekiko elkarbizitza sustatzeko eta hori. Eta lo egiteko aukerarik egonen da? Bai, kartelean jartzen du nahi baduzu lo egiteko aukera badago, baina haiekin kontatatu behar dela. Orduan egonen da aukera joateko eta kontratatzeko ostaturen bat edo zerbait ez hor lo egiteko. Eta zelako kuotak jarri dituzue? Inskripzio generala 20 euro dira eta hone ekintza guztietarako parte hartzeko baimena edo ematen dizu. Eta gero bazkari eta afari bakoitza ordaintzen dira banaka. Orduan zuk agian igandean eta larunbatean bazkaltzera eta afaltzera joan nahi zara. Bakarrik egun horiek. Eta afariak dira 10 euro eta janariak lehenengo 2 egunetan, hau da, ostegunean eta ostialean 15 euro, eta gero beste 2 egunetan 25 euro, eta hori. Eta egunero taberna edo ostatu berdinean egingo duzue bazkaria eta afaria? Bazkaria lehenengo 2 egunetan ondoko herrira joango gara bazkaltzera, eta azkeneko 2 egunak Lizarragako tabernera joan gara, bertan Urrotbilan koketuta dena, eta afariak pizka bat liburu dendan joango da, berak jardintzo bat dauka, orduan bertan eta pikoteo bat jarriko dugu. Orduan, oraindik ez dugu antolatu, baina uste dut patata tortillak eta horretako gauza batzuk, pikoteo batez ere. Eta ikastaro hauek bakarrik udan antolatzen dituzue, edo normalen beste sasoietan ere antolatzen dituzue? Ikastaroa hau bakarrik udan, baina urte osoan zehar ekintza ezberdinak antolatzen dira, feriak, liburu feriak, baita ere tailer desberdinak eta hori. Ekintzak urte osoan zehar, baina bakarrik udan kurtso hau. Imaginatzen dut ikastaro hau antolatuta liburuenganako maitasun bat izan behar duzula, ez? Edo irakurtzeari ekin behar diozula normalen, ez? Nire asko gustatzen zait irakurtzea, orduan aldudanean liburu batekin nago irakurtzen, eta horregatik asko gustatzen zait eta proposamen oso ona, gustokoa daukat, orduan kurtso hau ez baldin bada irakurtzea eta hori, baino literaturarekin eta liburuekin zerikusia duenez, nire asko gustatzen zait, eta hori. Eta kurtsoa gaztelaniaz ez izanen da? Bai, gaztelaniaz. Eta euskarazko aukerarik ez legoke? Ez. Momentuz ez duzue pentsatu, ez dugu pentsatu. Agian urrengo ikasturterako bai, ez? Eta imaginatzen dut espektatiba onak dituzuela, ez? Zer espero duzue jende kopuruaren arabera, ikusita pasaden urtea, zer espero duzue aurten? Guk espero duguna da, urrengo pasaden urteko kopurua mantentzea, ez baldin bada igotzea. Baina oraindik, hori, irekita daudenez, oraindik ez dakigu zehatz-mehatz nora izango den, baina gu espektatiba handiak ditugu, eta betetzen diren. Ez dizut aipatu, baina imaginatzen dut Urrotzbilan egiten denez, hango udalaren laguntza jaso duzuela, ez? Zentzu baten. Normalean plazan karpa antzeko bat jartzen dute, eta bertan uzten digute uraldearen arabera bertan egongo dira edo ez, baina laguntza jaso dugu bai. Eta nolakoa esango zenuke dela gaur egungo egoera gazteen artean gehien bat literatura eta liburuei begira? Gazteok irakurtzen dugu, ohitura hori dugu? Nire ustez galtzen ari da ohitura hori, gero eta jende gutxiago edo gutxiago ikusten da, nire ustez. Orduan, niri pena handia ematen dit, zen niri irakurtzea gustatzen zait. Orduan,
hori, pixka bat tristea, zeren gainera gero eta gehiago teknologiekin ez duzu irakurtzen, orduan serie bat edo pelikula bat ikusten duzu, orduan Eta nola animatu genezake gazte hoiei irakurtzera? Edo ikastaro hauetara etortzea? Zaila da, zeren azkenean gu jaio gara teknologiarekin, eta orduan lehen, igual ez zeneukan teknologia edo mugikorra, orduan ez zeukan besterik. Orduan ez dakit, nire ustez kurtsoa ezagutzea, ez dakit nola sustatu. Orduan oso zaila da, guk liburutegiekin, Nafarroko liburutegiekin, korreo bat bidali diogu, zerbait liburutegitan anuntzio bat jartzeko, orduan ea jende gehiago animatzen den, baina zaila da, bai. Eta noiz arte daukazue inskripzioa irekita, jendea apuntatzeko? Uste dut 24 arte, orduan oraindik denbora asko daude, eta uste dut ez nago oso ziur, baina kurtsoan zehar, adibidez, ostiralean ohartu zara kurtso honetaz. Joan altzara eta bertan ordaindu. Orduan, ez dago limite bat. Beno, saioa plazer bat izan da hemen zu izatea, espero ezagun jende gazte animatzea, eta kultura hau sustatzea ez, eta liburuak alde batera ez uztea eta irakurtzea ez. Bai. Mila esker saioa. Eskerrik asko. Iruñeko udalaren azken albisteak ikus ditzagun orain. Batetik, San Jose Hierriak duela 2 urte baino 125 errausketa gehiago hartzen ditu bere gain. 2 errausketa labeak erabat berritu ondoren. Udalak 634.600 euro inbertitu ditu 2 labeak ordezteko eta aretoak egokitzeko obretan. Bestetik, guztira 820 haur eta nerabek dute Coworkids enpresak uda honetan antolatutako kanpamendu eta jarduerez gozatzeko aukera. Udal langilez gain, Coworkids enpresak 57 gazte voluntario ditu uda honetan kanpamenduetan laguntzen. Aste honetan hasi dira Coworkids ihesaldiak Donostiara, Hondarribira eta Mendukiloko Kobazulotara txangoak eginez, eta Ekocamp San Bartolome gotorlekuan. Ekocamp nerabei zuzenduta dago, eta aste osoan 13 eta 17 urte bitarteko 40 gaztek jarduerak partekatzen dituzte. Hala nola bakarrizketak boka behatzeko raparekin, rum iesaldia, jinkanak, piraguismoa Argaibaian edo aparfesta bat. Eta amaitzeko, Iruñeko udalak Iruña ezagutu dezagun hezkuntza programa eskaintzen jarraituko du 2024ko ekainera arte. Tokiko gobernu batzarrak programaren lehenengo luzapena onartu du, eta ikasturte honetan 45 ikastetxek eta 2363 ikaslek hartu dute parte. Lehen hezkuntzako 5. mailako ikaslei zuzenduta dago, eta ahal dela beste hezkuntza maila batzuetara ere zabaltzen da. Ekimen honek hiria eta bere historia ezagutzen ditu material didaktikoen eta alde zarrera bisita gidatuen bidez. Gaurko bigarren elkarrizketan Mikel Eurroz daukagu gurekin, arratsaldeon, eta ongi etorri. Aurtengo Herriberriko antzerki jaialdian Trapuzikinak obra antzeztu berri dute, eta bere proiektu berria La Montaña mendiaren inguruan hitz egitera etorri da. Eta hasteko hasiko gara Trapuzikina antzez lanarekin, Herriberriko antzerki jaialdia berez hasi zen uztailaren 21ean, eta abuztuaren 6ean amaitu da, eta zuek uztailaren 28ean Errege Jauregian antzeztu zenuten, ez, obra? Hori da, bai. Trapuzikinak
antzeslana sortu genuen, Loremore antzerki nafar taldea gara, Maialen Diaz Urrizak eta biok sortu genuen taldea, ez dakit, 2020an izan zen gure lehendabiziko antzeslana, Maxima Estrella, herri berrin baita estrenatu genuena, baina gu lehendik laguna garenez, lehendik ja genbiltzan hori ikerketa lanetan, sorkuntza lanetan, eta hau, antzerki talde hau sortu genuen, 2018an edo, hori 2020an hau estrenatu, eta Trapuzikinak sortu eta zutitu ahal izan genuen, Udalbiltzako geuretik sortuak deialdiari esker, bai? Aurten baita eskaini dute, eta sortu genuen 2021ean, bai? Hori egonaldi artistiko bat egin genuen baita Oiartzunen, eta bueno, da, pues hori, garbitoki publikoetan emakumeek egiten zuten lanaren inguru, ezta? Egin genuen ikerketa. Kantu herrikoia jaso ditugu, baita, bueno, ahotsak webgunetik testigantza pilo jaso genituen, elkarrizketak egin, nola zen, bueno, emakumeen hauen lan fisikoa, eta nola Trapuzikinak, elkarrekin espazio publikoetan garbitzen zituzten. Nola zen intimo hori, o intimoa dena, Trapuzikinetan hori, materializatuta, nola garbitzen zuten hori elkarrekin, espazio publikoetan. Eta nola zen intimoa eta publikoaren arteko harreman hori, ezta? Baita belaunaldien arteko, gure belaunaldi, ez dugu ezagutu izan hemen hori eskuz garbitzearen lan fisiko hori, ezta? Eta nola da hori, harreman eta elkarrizketa hori belaunaldien artekoa, ezta? Eta ze garaian kokatu duzu gehien bat antzezlana? Bada, guztietan. Gu lortu nahi genuen, nola leku ambiguo edo zona gris esaten den leku hori, non gu haiek gara, haiek izan zirelako gara, eta nola gu garena haiek nolabait ziren ja, ez? Bueno, hori, denbora guztiak batu, ez? Batzea zen gure pixka gure helburua. Ez jakitea batzutan non gauden. Lehen gaur, ez? Batzutan argi bai jolasa, antzerkiak eskaintzen dugu jolasa, kodigo jolasa da, hori ni hemen nago, baina horrela egiten dut eta pertsonaia bat naiz, ez? Nola gutxirekin transformatu gaitezkeen, ez? Eta denbora aldatu, eta belaunaldia aldatu. Hori da gure jolasa. Egingo dugu berriro abuztuako 24an Berriozarreko garbitokian. Ze antzeslano egiten dugu espazio konbentzionaletan, antzokietan, naiz garbitoki publikoetan baita. Gure betetako espazioetan. Garbitokietan zehar mugitzen zaretela edo, eta nola antolatzen duzue estenatokia adibidez edo? Segun eta ze garbitokia den, ze antzokia den, kasu honetan aurrekoa izan zen abuztuak 3 Arraizako garbitokian urez betetako putzu batetan, eta aurrekoa hori da, Erriberriko gazteluan, ezta? Hori harriz inguraturik, oso polita. Segun eta, gu, nola esaten da, lekuan egiten dugu egokitzapena. Batzutan ez egunean bertan, batzutan Maialen eta bio joaten gara, egun batzuk lehenago, bozetatzeko, antzeslana pizkat nola egokitu dezakegun aztertzeko. Baina segunet, garbitoki bakoitza ezberdina da, baina antzoki bakoitza ezberdina da. Eta plaza bakoitza baita, Trapuzikinak egin du baita plazetan, eta Euskal Herriko leku askotan. Hori eskaini zigun baita, geuretik sortuak opari bat izan zen, bira egiteko aukera, leku ezberdinetatik pasatzeko, asko ikasi genuen horrekin baita. Nola zenuten lehenengoa? Lehenengoa esternatu genuen Oiartzunen, klaro, Oiartzunera bidali gintuzten egonaldi artistikoa egiteko, hor kriston labadero ederra, garbitoki benetan ederrak ditugu Euskal Herrian, osotik, pasada bat da. Eta hor esternatu genuen. Hori areto berri bat eraiki dute, uste dut, antzoki handi eta hermoso bat hori eraiki dute, baina gu hasi genuen hori nola zen oso jaure, herriko,
uste dut udaletxeko etxean oso polita dena, ez da? Baina zen hori txikiagoa eta, bueno, intimoagoa izan zen oso polita. Gero baita, gerora, udaran, egin genuen Oiartzuneko garbitokian bertan baita. Osa, Oiartzunen bi antzeslan egin ditugu estrenoa, eta gero, pues, Labaderoan, udan. Eta abuztuaren 24an Berriozarren amaituko duzu edo jarraituko duzu? Ez, jarraituko dugu, Azpeitira, bueno, Azpeitian baita Kriston Labadera jauregi bat, Azpeitiako Labadera oso handia da. Eta hori bai urrian egingo dugu, Adriana Salvo aktorea egingo du nere partez, eta gero baita beste leku eder batetan, zein zen bestea. Ez dakit, orain ezin dizut esan, ze uste dut izten geundela, baina baita bi ditugu urrian eta iraian. Orain abuztuan Berriozar, gero beste bi, eta bai, jarraitzeko ideia. Hombre, polita da, udaberrian edo udan egitea, ze Labaderoetan, uretan sartu, ez dakit zer oso polita da. Guan zaio. Karo, gero udazkenean neguan eta jada antzokietan. Bai. Eta nortzuk antzesten duzue obra hau normalen? Zenbat protagonista edo aktore zaudete? Aktore moduan, Maialen Diaz Urriza, Laura Villanueva eta ni, eta hirurok. Orain sartuko da hori Adriana nire ordezkoa egiteko, ordezkapena egiteko, baina gu hiru eta sortu genuen sorkuntza kolektibo moduan, baita taldean Luzia Esker dago ekoizpen lana egiten, banaketa lana egiten, eta izaten dut, eta lan emozionala eta sostengua egiten beti, bere begirada artistikoa erekin, bera etortzen zen zinematik, eta gu antzerkian sartu dugu, eta nik uste, bueno, asko maite duela, eta egiten dugun bidaia. Maialen Diaz Urrizak eta biok idatzi eta zuzendaritza lan egin genuen, eta antzestu baita. Baina, sorkuntza kolektibo moduan, sortutakoa. Osa, Laura baita, kriston ideia proposatzen ditu beti, improvisazioetan, dinamika kolektiboak eta sorkuntza dinamiken bide sortu genuen. Hori galdetu behar nizun nondik datorren ideia, ez? Trapuzikinen kontzeptu hau, noiz entzun zenuten lehen aldiz, nola sortu zenuten? Begira, Maialenek bazuen honi buruzko obra bat egiteko desioarekin ikuste, bueno, Maialen baditu idei zoragarriak beti, da genia bat, genia totala, eta bazuen nola impultso hau, ez da? Bueno, niri kontatu zidanean, irutu zitzaidan, maitemendu nintzen ideiaz, eta bueno, eta horaz ginen, ikertzen, sortzen, nola sortu dinamikak obra bat zutitzeko, ez da? Bakoitza baita etortzen zen, bueno, antzerki kodigoak eta erazberdinetatik lantzeko bideetatik etortzen ginen, eta nola elkartu ginen, nola ikerketa, hemendik, testigantzak, kantu herrikoiak, improvisazioak egiteko, Maialen baita esaten zuen, ni nahi dut hiru estena hauek bai zutitzea, nahi dut hemen pertsonaia sortu zen pertsonaia bat baita, Mari Miguel kanta, Bizkaian ikuste ezaguna dela, baina egin ziotela, bueno, eskondu, senargairi gabe geratu zen emakume bat, eta bere katuekin, bere baserrian bizi zen emakume bati abesti hau, ez? Egin zioten, eskondu ezela, bakarri bizi zela, ez? Beste bizitza mota bat egin zuen emakume honekin sartzeko, ez? Abesti bat egin zioten. Ezaguna da, Bizkaiatik eta egin dugunean ezagutzen dute Mari Miguel kanta. Eta hortik pertsonaia, adibidez, deskubritu genuen, eta antzerlanen pertsonaia, baina atxuak baita bizi dira, guretzat oso garrantzitsua zen, bueno, humoretik hartuta, ez da, baina belaunaldi horretako adineko emakumeak ahotsa izatea, baina baita guk baita ahotsa izatea, ez da? Gure begiradatik garrantzitsua zen nola begiratzen genituen. Baita badira beste pertsonaia divertigarri batzuk, trapuzikinetatik ateratzen direnak, zikinkeriak dute izena, baita ahotsa hitza eman diegu, zikinkeriei, zer esango lukete, ez? Trapuzikineta bizi diren mantxa, horiek zer esango lukete, ez? Bueno, hori da, eta hori dena sortzen da, pues hori,
egonaldi artistiko batetan, ikerketa lana egin albaduzu, sorkuntza, ez? Hortik jaiotzen da, ideia hauek, aurkitzea, deskubrimenduak lanan, ez? Nola da, ideia honak lanan aurkitzen dituzu, baina lana eta orduak ematen, ez da. Eta zenbat iraun zuen ikerketa prozesu horrek? Nola? Zenbat iraun zuen ikerketa prozesu luze horrek? Begira, Oiartzunen 3 aste eman genituen salan lanean, baina lehendik ikerketa teoriko asko egin genuen. Testigantzak, zelakoa ziren labaderoak, nola zen garbiketa teknika, zego ez dugu eskuz garbitu izan, ordan, ez dugu hori nolakoa den ezagutzen. Kantuak, denetari jaso genituen, ez, aurretik. Eta ja Oiartzunera joan ginen, lan eta ikerketa teoriko pilo batekin. Kantua jasota, testigantza jasota, bakoitzak baita gure dinamika sorkuntzan, edo horretan behintzat proposatu genuena da bakoitzak 3 pieza eramatea, ez? Bakoitzak zeri buruz hitz egin nahi zuen kontatzea besteei. Niretzat hau garrantzitsua da, ez? Niretzat zer dira zuretzat trapu zikinak, zen gure linea bat, ez? Eta horretan, ikerketa lan prebio teoriko hori, gero Oiartzunen 3 aste, eta gero idazkera lana egin genuen, ezta? Gero etxean ja, jaso, Oiartzunen salan grabatu genituen pilo, karo, Maialen eta biok barruan, antzesle moduan, eta zuzendaritza eta idazkera lanan geundenez, grabatu behar genuen, ez? Luziako orkiston laguntza eman segun, zuzendaritza laguntzaile moduan baita, grabaketa lana, baita batzutan bera sartzen zen gu kanpotik ikusteko, Orduan, ikerketa teoriko hori prebioa, 3 aste Oiartzunen, gero idazkera lana, testua hartu, gero euskalkiak erabiltzen ditugunez, azkenan 4 euskalki sartu genituen, ezta? Karo, belaunaldi, piston euskalki pilo ditu Euskal Herrian, baina belaunaldi horreko bai hitz egiten zituztela, orduan hori bai ala bai jaso behar genuen. Orduan, laguntza eskatu genien euskalki ezberdinak hitz egiten zituzten lagunei, itzultzeko, ezta? Gero hori testuan sartu, eta gero ja, banatu, rolak banatu, eta gero ja 2 hilabete, edo hilabete eta erdi, entsaioa, baina ja testua ikasita, eta ja muntaia. Gero, diseinua, eszenografia diseinua, testua idazten genuen batera, eta baita egonaldi artistikoan ikusi genuen, ze eszenografia, ze musikak, komposizioa, badugu kriston ekipo artistikoa, komposizio musikala, eszenografia, jantziak baita, eskuz egindakoak pilo, Orekar Estudio, Aiona Lakuntza, sartu ziren, Arkaitz baita, musikaria Oiartzunarra. Jende pilo hor lanean, diseinuak sorkuntzan eta estrenatu genuen urtarrilak 2022ko urtarrilak 28 edo. Bai, hori da. Orduan, karo, prozesua luzea da. Luzea, bai. Oso luzea eta oso azkar egin genuen, hau, egia esan batzutan antzeslanak sortzea urte bat, 2 urte, batzutan hori 6 hilabetetan egiten duzu. Kasu honetan egin genuen moduan, ez? Baina batzutan hori denbora baldin baduzu, eta, diru laguntza batzutan baita hori denbora emateko. Sorkuntzak denbora behar du. Batzutan baditugula nola azkar sortzeko impultsuak eta agian lortzen dugu. Baina nik uste, nire bileragatik sorkuntzak behar duela denbora. Bai. Eta ze pertsonai antzestu zuzuk obran? Pilo, eske bakoitzak pertsonaia pilo egiten. Eske, karo, dena dira eszenak, eta 6-5 bakoitzak. Karo, eske nahi genuen nola esaten da, erretratu handi bat egitea, ez? Emakume ezberdinen erretratuak nahi genituen errepresentatu. Orduan, horretarako bakoitzak 6 pertsonaia egiten ditu, sartutatera. Bai. Eta zenbat irauten du obrak, ordun? Ordu eta laurden.
irauten du. Bai. Nola izan zen Herriberriko jaialdian aurkeztea? Zeia da zu beste batez, aurkeztuta zenuen, baina aurtengoa nola izan zen ukigarria edo? Oso ukigarria. Eta guretzat izan zen, opari bat, gure gokalgo Nafarroarenez, eta Herriberrin egitea, ez asko maite dugu jaialdi hori, eta parte hartu dugu, ja urteak daramatzagu alde batetik eta bestetik parte hartzen, eta guretzat opari bat izan zen, hori konpartitzea baita, ez, euskerazko lan bat, garrantzitsua da baita hor egotea, bete genuen, osea, jendea zutik sartzen ez zelako, osea, oso pozik, eta gainera kantak daudenez, eta gonbidatzen dugu publikoa gurekin kantatzera, Alaia Martin bertsolariaren bertsoak baita baditugu, orduan oso polita da, guretzat opari bat izan zen, gure familia, jaialdiko kideak baita, antzerkigileak, Herriberriko jendea baita, gertatu zitzaidan, 3 egun beranduago joan nintzela, antzeslan bat ikustera, ja publiko moduan, eta Donostiko gizon bat paratu zian, eta esan zian, zu zeundena, trapuzikinak antzeslanean, bai, sorionaz, Donostitik etorri naiz Herriberrira egun batzuk antzerkia ikustera, eta zuena ikusi nuen, joan nintzen, ez zintuzten ezagutzen, euskerazko antzeslana zelako, ezta? Eta ja hori bakarrik unkitu ninduen, ze, ezagutzen ez zaituen inor, Donostian bizi, baina Herriberrira doala Nafarroara, euskerazko antzeslan bat ikustera, hori oso polita. Ora, ja hori guretzaia da, pasada bat. Eta, klaro, oso polita geratu zen, hor gazteluan, hor harrian, kantatzea, guztion artean, oso polita, guretzat pasada bat. Eta naiz eta lanez gainezka egon, aipatu dugu lehen, beste ikerkuntza batekin zaudetela orain, La Montaña Media deitzen da. Nola ematen dizu hastia guztia egiteko? Karo, antzerkileok edo aktoreok edo naiz eta baita fikzioan eta audiovisualan egiten dugunok, karo, azkenean gu, proiektu bat baino gehiagotan gaude normalean, ze, karo, sortzailea garelako eta behar dugulako, baina baita bizirauteko, bizirauteko behar dugu lan bat baino gehiagotan ibiltzea. Orduan, horretan gabiltza beti. Eta sortea dugu, sorkuntzan, edo aktore lanetan izatea. Proiektu guztiak, holan guztiak horretan izatea ja da privilegio bat. Bai. Orduan hori, eta La Montaña Mendia, da sortzen gabiltzan, nire ideia izan zeni monologo bat egin nahi nuen, ideia hau banuen, ez dakit aspalditik, baina egun batean argi ikusi nuen, ezta? Eta bilatzen nola bideratu, nola zutitu, hori, Herriberriko jaialdiak, egonaldi artistikoak eskaintzen zituela ikusi nuen, eta Luziarekin, kide aparta, eta hori, ekoizpen lanetan baita, eta baita mendizalea, hemengo emakumea sortzailea, elkarrekin proposatu genuen. Eta, hori, hartu gintuzten, hartu zuten proiektua, eta hori, orain zutitzen gabiltza, ezta? Herriberriko egonaldi artistikoak eman dugu aukera, hori, entsaiatzeko, ikertzeko espazio bat izatea, eta gero hemendik, gure ekoizpen plana da, orain, diru laguntzak eskatzea, finanziazio plana egitea, 2024ko udazkenean esternatzeko. Eta zergaitik izen hau La Montaña Media euskaraz eta gazteleraz? Oraingoz, monologoa gazteleraz eta euskeraz, ezta, mugituko dugulako. Izango da monologo euskeraz eta bere hori, euskal bira edo izango du, eta gazteleraz baita. Eta zeri buruz hitz egiten du La Montaña Mendia? Bai, da, nik uste dela espedizio pertsonal bat, ezta? Oso, krisis pertsonal batetik jaiotako
espedizio bat, nola superatu krisiak, krisi pertsonalak, eta nola esaten da, heroiaren bidaia, ez? El viaje de la heroína, el viaje hori, deitutakoa estruktura klasiko horretatik abiatuta, ez da, nola aurkitzen dituzu mentoreak, etxaiak, krisiak, abenturak, non egiten dugu, nola esaten da, talka, ez? Mendiak sortzen direla talka batetatik, ez? Bindarren arteko talka batetatik sortzen direla mendiak, ez? Baina talka hori baita krisia da, ez? Nola krisi batetatik baita, pues beste gauza bat jaiotzen da. Kasu honetan, mendi bat, ez? Mendia ez dakit metafora den, krisi batetatik jaiotzen den zer horren metafora, ez? Zer da, hori da galdera, zer jaiotzen da krisi batetatik, gauza pilo, suposatzen dut. Baina nerea, hau da, ez? Nire ikerketa eta nire sorkuntza. Eta mendiaren inguruko gainera hemen Euskal Herrian hain bizi gara mendia, ez? Barnean izan, eta hain mendizalea garenez, horrekin oso, metafora esango nuke, baina ez da metafora, realitatea da. Osea, guretzat mendia, oso gerturiko gauza dela. Orduan, baita guzti horrekin, ez? Harremanaturik dago. Mendizaleak elkarrizketatu dituzu horretarako, edo? Egin genuen Erriberrin mahai inguru bat, oso berezia izan zen, zeni Federación Femenina de Alpinismoko talde estatalean dauden bi nafar alpinistak entrevistatu nituen, bereziki Usu Eloizu eta Maia Segurola, ez? Hemengoak direnak. Eta bai, berarekin kontaktuan jarri nintzen, beste mendizale bati esker, eta, karo, kontatu zidaten, hori, beraiek oso proiektu berezi batetan daudela, Abriendo Camino du izena, eta eskalada bideak irekitzen dituztela munduan zehar. Badira 6-7 gazte, emakume, 30 inguruko eskalatzaileak, eta munduan zehar, orain daude Groenlandian. Joan den urtean egon ziren Jordania eta Arabia Saudin, eta hurren badira 3 urteko proiektuan daude. Orain daude Groenlandian momentu honetan, eta hurren urtean ez dakitzen den lekua. Eta etorri ziren Erriberrira, mahai inguru bat egin genuen, baita Ana Diez de Ure historiagilearekin, egin genuen mahai inguru bat, eta haiek aurkeztu ziguten bere proiektua. Baita, nahi genuen egin nola antzerkiaren munduaren artean eta beraien, eta mendizaleen eta alpinistan munduaren arteko zubi bat, ez? Edo nolabaiteko, topagunea ez zein zen, ezta? Eta hori oso polita izan zen, egia esan. Eta jende pilo etorri zen gainera, gero egun ginen horizketan, eta... Baina normalen mahai inguru horiek egiten dituzue modu irekian? Ez, oso ideia berezia izan zen, bururatu zitzaigun, Luzia eta bioi, karo, ni Usuerekin hizketan nengoen, baita beste mendizalekin, baina asko hunkitu gintuen bere historia, ez? Zer ez dira existitzen. Oso eskalada bia gutxi daude emakumeek irekitak, ez da? Aperturistak izenekoak emakumeak oso gutxi dira. Eta proiektua, baldu zaitut? Ez hemen. Eta proiektua oso berezia zen, eta nik uste, antzerki obran egongo dela nolabaiteko, izango duela nolabaiteko espazio bat. Oraindik ez dakigu, bilatzen gabiltza, baina ez dakit arrunta den ala ez, baina guretzat bai garrantzitsua zen. Orduan, mahai inguru hau, alpinistekin egin genuen mahai inguru hau, guretzat, Erriberriko jaialdiak, egonaldi artistiko hauek, bai? Ondo? Bai. Eskaintzen ziguten aukera gu nahi genuen moduan publikoarekin mediazio lan bat egiteko, ezta? Mediazio lan bat izan daiteke baita zu, entxegu ireki bat egitea, edo muestra bat egitea, eta gero haiekin hizketan egotea.
publikoarekin hizketan egotea, publikoa feedbacka ematea, baina kasu honetan, guztio zer berezia egin nahi genuen, ez? Eta alpinistak elkarrizketatzen geundenez, esan genuen zergatik ez, gonbidatzen ditugu gure espazio estenikora, ez? Alpinistak gonbidatu gure espazio estenikora, eta publikoa mendizaleak etorri ziren, antzerkiko jendea, familia herriko jendea, osea, denetari zegoen bertan, ez da? Eta nik uste aniztasun hori oso garrantzitsua dela. Egia da bestela, pizkat espazio ez, Maria Goirizelaia eta Tane Pikaza zuzendariak dira Herriberriko jaialdian eta kriston lan ederra egin dute aurten, eta bertan zeunden, eta komentatzen genuen haiekin, azkenean antzerki mundukoek agian oso endogamikoa gara, baina, karo, irekitzen badugu, gu bizitzari buruz hitz egiten dugu, ez? Baina bizitza baita gonbidatu behar dugu gure lekuetara, gure espazio estenikoetara, ez da? Eta horregatik nik uste berezia izan zela, ate hori ireki genuela. Eta eskertutak benetan, ze Uxue eta Amaia urrengo egunean joaten zirela Groenlandiara, espedizioa zeukatela, eta etorri ziren, eta hor egon ginen gurekin, eta 80 pertsona, txalotzen, agurra ematen, sorte ona ematen, bidaia on, ez? Opa genien, izan zen oso polita, egun hori, oso berezia izan zen. Eta ni baita, gordetzen du jabetirako horrelako gauzak egiteko, ez? Etorkizunean. Eta momentu honetan, proiektuaren ze momentutan zaudete? Zer egin zenuten egonaldi artistiko hori eta orain? Sorkuntzan, badugun nahiko argi zelako dramaturgia egin nahi dugun, ez da, espedizio bat da, zelako kodigo estenikoak, edo esaten da, dispositibo estenikoak erabiliko ditugun, hau zutitzeko, eta orain seguruenik beste egonaldi artistiko bat egingo dugu agian Euskal Herritik, Dinamoa espazioarekin hizketan gabiltza, orain dela azpitikoekin, oso espazio garrantzitsua eta eskaintzen dutela baita, sortzaileei. Agian bertan egonen gara, momentu batetan, baita hori finantziazio lana egiten gabiltza, eta entsaioak agian urrengo udan, testua idatziko dugu, ez dakit, urrengo urtean lehendabiziko semestrean edo, eta entsaioak udan, hori, udazkenean edo esternatzeko. Baina bitartean hori, finantziazio plana egingo dugu eta beste egonaldi artistikoen bila baita. Bino, monologo bat izanen da, esan duzu. Monologo bat da. Zu izanen zara antzezle, bakarra? Bai, hori da. Eta noiz, baita egin duzu hori edo zure lehenengo aldia da? Egia da ez, eszenatokietan ibili naiz, baina monologo bat inoiz ez dut egin, ez. Eta gogoz, momentua dela bai, hori egiteko. Baina urduritasuna ere igotzen da, ez? Edo ituta zaten. Oraingoz oso gustora eta askatasun pilo sentitzen nabil. Bai, oso argi neukan ikuste baita, hau egin nahi nuela. Nola deskribatuko zenuke zure burua aktore moduan hitz gutxitan? Langilea, intentsoa, eta zakit beste bat. Eskuzabala, zergatik ez. Eta aktore ez bazina izango, zer izango zinateke momentu honetan? Zer izango nintzateke, eske sortzailea, bestera batera. Baina mundu honetan murgilduta, ez? Bai. Aktorez banintzateke izango sortzailea. Obrak sortuko nituzke. O lagunduko nuke beste aktoreei, ez da? Agian entrenamendu lana, teknika lana, asko maite dut. Aktore teknika, antzeste teknika asko maite dut. Eta ez duzu pentsatu adibidez zinema munduan sartzea? Bai, egin dut.
Bai, banago, bai. Zure hor. Eta hemen bakarrik antzerkiari buruz ari garela, baina bai, egin dut. Ez antzerkia, baina antzerkia da egin dudan gauza gehiena, baina bai, egiten dut, audiovisuala egiten dut. Bai, orain lan bat izango dut udazkenean, bai, serie bat grabatuko dut Euskal Herritik. Egiten dut, bai. Eta zaila da edo mundu hau. Ze mundua? Aktore mundua? Aktore mundua, bai. Zaila, bueno, ez dakit, batzutan bai eta batzutan ez, eta nik uste, ni oso langilea naiz, baina baita sorte asko izan dut, laguntza asko izan dut baita, ikasketak egiteko, 11.000 lanetan egin dut lan, aktoreak ez diren eta sorkuntza lana ez diren 11 lanetan egin dut lan, baina baita laguntza pilo izan dut, hau egiteko, familiaren laguntza, lagunen eta kideen laguntza, aukera politak izan ditut, oso langilea naiz baita, eta asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait egiten dudana. Orduan, zaila da, bai, baina nik uste gauza zailagoak daudela, munduan eta bizitzan. Osea, nik kriston sortea izan duela esaten dut, baina asko lan egin dut baita. Eta lan egiten dut, eta beti eta hurrengo proiektua, eta nola lortzen dugu hau zutitzea. Eta orain begira, hemendik lasainago, lan hau daukalako, baina begira, sorkuntza lana hemendik, denetarik, lan pillo, lanaren rol aniztasuna oso garrantzitsua da. Baina konstantea izan behar zara lan honetan. Beti zaude. Ni orain badut lana, antzerkian nago, montaña sortzen, telesail bat grabatuko dut udazkenean, baina beste antzeslan bat egingo dut beste lagun batzuekin udazkenean, eta ja banago pentsatzen hurrengoan. Nik uste horrela bizitzen dugula gure lana. Gu proiektuko lan egiten dugu lan. Orduan, beti izan behar ditugu nola, ez? Lan ideiak, lan pillo, bizirauteko, baita. Beraz, trapu zikinekin amaitzeko, hurrengo antzeslana noiz aurkeztuko duzu, abuztuaren 24an, ez? Abuztuaren 24an Berriozarren. Ze orduan eta nun, zehazki? Ordua ezin dizut hemendik esan, ez dut oso argi gaur, haina beste lagun batek galdetu zian beste egunean. Baina hori, izango da arratsaldez, eta nik uste arratsalde bukaeran Berriozarreko garbitokian, abuztuako 24ean. Eta noiz amaituko duzu trapu zikinak aurkezteaz edo obra egiteaz? Edo ez dakizu oraindik? Ez, irauten duen arte, bakoitza gainera obrak badute bizitza, batzuk badutela bizitza luzea. Eta egin dituzula urtez urte. Egia da, kriston bira 30, ja egin ditugu, 30 bolo egin ditugu Euskal Herri osotik, badira. Eta geuretik sortuak deialdiari esker, hori baita esan behar dugu, zeia eskaintzen ziguten kriston bira luzea. Eta gero gu hartu dugu banaketa lana gure kabuz, ezta? Bira hori bukatu zenean, gure kabuz mugitzen ari gara, baina egia da, obra bat batzutan baduela bizitza luzea. Baina egia da hori lagundu behar duzula bizitza luze hori, ez? Izatea, karo, mugitu behar da, banaketa lana asko da, ez? Orain Maialen eta Luziak egiten dutela, baina egia da, kriston lana dela, banaketa lana. Ordan ez dakit, infinito, guregatik. Limiterik gabe. Agian beste proiektua sortzen dugun arte, baina beste proiektua sortu dezakeguta bira egiten jarraitu ezakit. Ezakit, oraingoz, badoa. Oraingoz hurrengo abuztuaren 24a eta gero ja, ez? Hori da. Beno, Mikel, hemen utziko dugu, luzez hitz egin dugu. Hori da. Eta, plazer bat izan da hemen zu izatea. Eta, agian animatzen naiz joatera ikustera, abuztuaren 24an. Animatu. Gogoekin, bai. Eskerrik asko Irune. Vale, agur.
Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.